Eta hor, erretzen ari? Nola? Erretzen ari dira horrek? Eta egiten, erosduna dira entitatea. Zintzit hola, hemen zi, hola. Hola. Gero. Erretzeko. Bereizteko azala eta la matière noble, azala eta noble, triatzen dugu gero, eta gero han ezarriko dugu monan kakao. Eta filtratzen dugu. Eta gero, hola. Konsomatetan da eskola edo... Voilà. Gurina eta kakaoa, biak dira erortzen, baina ono dira biskat minkatza, zen ez baitute sukrerik. Baina dira dena kakao 100%. Bloke horiek dute abantaiz bat dira stable. Denborarekin ez dira bertzerakatzen. Eta horiek kontserbatzen ditugu, beraz, piskat luzia, eta ez dira handeatzen. Baina dugu zerbait egin perfuma batekin, hor nahasten ditugu beraz bloke horiek sukrearekin, edo esne errautsarekin, edo kanelarekin, edo kafiarekin, edo nahasketa bat egiten dugu, fintzen dugu ono kakaoa, roi horietan pasaturik, eta gero, beraz, pasta hori prest da goxoken egiteko. Wir haben nur, wie ich